Eta akordio batera iritsiko bagina? Tira, ba, eta zer diozu? Eskaintzako baldintza gogortzea legoke batera gaizki. Proba epe bat jarri geniezaioke eta gainditzeko partida kopuru minimo bat. Gaindiezina den kopuru bat. Kontratatu, eta proba epea igaro eta gero, kaleratu. Bai. Eta horrek Martzialen ideiak burutik entzeko baliako aldizu? Bai. Barkatu benekin. Ez, sartu. Zu bertan egotea ondo datorkigu. Ainoa, Julenek ez du deus sinatu oraindik, ez da? Ez, gaur bertan dituko du ziurrenik. Ongi. Ba, eskaintzaren aldaketa batzuk egin baritugu. Bai? Urtebeteko kontratua izango eta ez bikoa. 2 hilabeteko proba epea izango du pilotariak. Eta kontratua luzatu nahi balima du. 4 partida irabaztea. Bai, baina Julenek esku artean duen kontratu irakurri du, hau ez du sinatuko. Eta jaitsi soldata 120. Hartu ala utzi, berak ikusi beharko du. Trikimailu horiek erabiltzaren zalez ginela uste nuen. Ez da beste remediorik, Ainhoa, benetan. Aurrera. Kaixo, no? Zemoz? Betiko moduan. Kontratuari bueltasko eman dizkiozula dirudi. Sentitzen dut Julen berandu da. Berandu? Baldintzak aldatu dira, hori da kontratu berria. Zer dago? 2 hilabeteko proba epea, eta 4 partida irabazi beharra enpresan segitzeko? Hain zuzen ere. Zuna nuen, bai? Perrikori gustatze zaiola joku zikina. Ez hasi hortik Julen Gortarin. Ez gara gu izan gartzelan egon garenok. Inork ez zaitu behartzen, ados ez bazaude, sinatu eta kito.